Bueno, ikuste zu ez, hautzen egualdi ederra da hon batien, biziketan ibiltzea placer handia emateun gauza horietako badala, jak, velozia pixkatekin hartu, taldapare erraz ilotzea. Eta gero, bizikletantzako bidea dago, eta bizikletako bidetik txukun asko jutea bat, eta gusto asko irripartzu. Guan kontan, ikuste zuen bezala, mobile eskuan hartuta eta ingurua grabatzen da. Esan behar dugu. Egitea esan behar dugu, bizikletari jok, aitortu behar ditugula gauza batzuk, ze guk ez ditugu arau guztiak betetzen. Hori hola da, adibidez, hemen txeinez kamera batekin grabatzen, eta bizikletan ibiltzen hori ezin da. Eta hemen zer eskerraldetik hartuko eta eskuik aldetik bizikletan bidea hartu beharko, ez da, naiz hartuko rotondara. Txintxo asko hartu dut nik bizikletako bidea, eta semaforoan guaintxe emango jot horko botoitzuai, jak! Hortxe, minutu bat bete dunean bideo honek. Bueno, esaten nintzen bezala, bizikletariak egitea ez ditugula arau guztia betetzen, ez? Ez dut esango bizikletan errespetu zibiltze gehanik, ez? Oinezkuak batzutan molestatzituko, hor ikusi ezue berriro eman indilot, bazpare botoiai, kaso ondo ingo zian edo ez, naholako seguru. Oinezkoak ez ditugu askotan respetatzen, edo, San Francisco kalian kontrako norabidean dare, norantzan dare askotan ibiltzegean, edo gauetan, ilun ez, argiak jarri gabe eta hola, kotxeak ikustez gaituztela eta hola, ibiltzea egitea da arau guztiak, epa, eta tipo hori zei da, bidea pasatzen, ostrai. Hau da gau konfidentzia. Bueno, nik itxoin ningoet, momentu enten 48 segundu pasadia, botoi eman egonetik, pazientziz hartukoet, ze biziketan ibiltziak, eman ingo jot bazpare, ze igual ez da oso ondo aklaratu, gure makinita hau, baina errespetu zitzen goet, ez? Baina egia da, guk biziketakoak, nahiz eta gauza batzuk ez ditugun errespetatzen, horrek ez duela justifikatzen, zeakoak kotxiek, guri biziketari joi diguten errespetu gutxi askotan, ez? Horra, adibidez, poligono inguruan badaude, lehentasun osua bizikleta daukan bideak, baina askotan kotxia pasatzea eskerretik, inolako errespetuik eta bizikletari joan segurtasuna arriskuan jarriz. Bizkaiak kalean lehen bizikletan lase ibili egintezken, oinez ere bai, toen berriz, ila 300 metroko zebrabide bat indigue. Eta holaxe joazti kontuak, hemen bizikletan ibiltzeko, ikuste zuen, maleko itin entorren, hartu dut bide hau, eta ja zer, 2 minutu eta 50, alegia, minutu bat eta 50 segundu falta dira, eman ingo jot berriro botoi, ze, gauza bada, bizikletantzako bideak itea, baina bestia da katxondeo zatartzia ez da, 2 minutu eta 6 segundu pasa jauantxe, nik botoi honei eman diotenik, eta guaintikan ere zain hau, edo izango hau, serioa da nik bizikleta bideak eta bizikletariak errespetatu nahi ditu herri batian, ez? Garbi dago, zenei emate zaion lehentasuna, kotxiak eta gainuntzeko guztiak, ez duela gehiagin porta. Momentu eta 2 minutu eta 30 segundu bihar ditu. Semaforonek, Nafarroa kalean daun semaforonek, gorritik berdea pasatzeko. Egia zu esan hau katxonde bat ez da.